Kaixo, orain egingo dugu fitxetako 11. ariketa. Irakurriko dugu eta ikusiko dugu. Kaltzio karbonatoa. Kaltzio karbonatoaren formula CaCO3. Azido kloridikoarekin erlazionatzen du, hau da, gehi HCl. Kaltzio kloruroa, hau da, CaCl2. Karbono dioksidoa, hau da, CO2, eta ura H2O eratuz. Daukagun erreakzioa, hau da, CaCO3, doitzeko hemen CaCl2 agertzen denez hemen bi kloridiko behar ditugu, eta geldituko litzateke horrela. Gogoratu edozin gauza egin baino lehen, aztertzen dugu zein didan erreakzio hauen arauak, eta izango dira. Mol bat kaltzio karbonatok errazionatzen duela 2 mol kloridrikorekin, emateko mol bat kaltzio kloruro, gehi mol bat karbono dioksido, gehi mol bat ur. Orain kontuan hartuta masa molarrak direla 100 gramo moleko, 36,5 gramo moleko, 111 gramo moleko, 44 gramo moleko eta 18 gramo moleko, kalkulatzen dugu masen arteko erlazioak. Bat bider 100 gramo, 2 mol bider masa molarra 73 gramo, 111 gramo, 44 gramo eta 18 gramo. Orain egiaztatzen dugu dana ondo egin degula ikusita masaren kontserbazioaren printzipioa betetzen dela. Hau da, 173 gramo erreaktiboak agertzen dira berriz ere 173 gramo produktu bezala. Hau da, Lavoisier, hau da, masaren kontserbazioa betetzen dela. Egiaztatuta. Hauek dira erreakzioaren arauak. Gogoratu, A atala, idatzi ekuazio kimikoa doituta, indegu. Zein da erreaktibo mugatzailea? Orain, ikusi behar dugu, zeren berez ez dugu bukatu irakurtzen. Zer daukagu? Erreakzioa badakigu nolakoa den. Ados? Orduan, daukagu kasu honetan 30 mililitro azido kloridiko 10 molar. Hau da, bi hauek erlazionatuta kapaza gara jakiteko zenbat mol kloridriko dauzkagun. Eta daukagu 40 gramo kaltzio karbonato. Beraz, hau da daukaguna. Zenbat mol kloridriko diran hauek jakiteko, egin behar duguna da, volumena litrotan adierazita, hau da, 30 bider 10 ber minus 3 litro, bider molaritatea, hau dela 10 mol litroko, hau da, 10 molar, esan nahi du 10 mol litroko daukagula. 30 bider 10 ber minus 2 mol, hau da, 0,3 mol kloridriko daukagu kantitate honetan. Orain begiratuko dugu 40 gramo kaltzio karbonato hauekin erlazionatzeko zenbat kloridriko behar dugu. 40 gramo da masa, orduan masa, erlazionatuko dugu kloridrikoaren molekin, hau da, hemen gaude. Gorriz dagoen proportzio honetan. Beraz, egiten duguna da, 40 gramo kaltzio karbonato bider 2 mol kloridriko erlazionatzen dutela 100 gramo kaltzio karbonatoarekin, eta horrela ikusten dugu, behar den kantitatea dela 0,8 mol kloridriko. Behar. Baina ez daukagu, ja ikusi dugu 0,3 mol kloridriko dauzkagula. Beraz, ez dago. Orduan, hasiera batean, pentsatuko genuke kloridriko dela mugatzailea. Baina beti esaten dizudan bezala, egiaztatu behar dugu. Batzutan hori, akatzen badaukagu eta ez dugu ondo egin. Orduan, egiaztatzeko, begiratzen dugu 0,3 mol kloridriko hauekin zenbat kaltzio karbonato behar dugu. Kaltzio karbonato masan eman digutenez, konparatuko dugu mol kopurua masarekin. Eta egiten dugu 0,3 mol kloridriko. Baldin badauzkagu, badakigu proportzio honetan erlazionatzen dutela, hau da, badakigu 2 mol kloridriko edukita behar ditugula 100 gramo kaltzio karbonato, orduan, simplifikatzen dira mol kloridrikorekin, eta daukagu 15 gramo kaltzio karbonato behar direla. Eta badaukagu. Horrek esan nahi du kaltzio karbonato ez dela mugatzailea. Orduan, mugatzailea izango da kloridrikoa. Kloridriko mugatzailea izateak esan nahi du erreakzioa
emango dela mugatzailearen arabera. Vale? Beraz, mugatzailea beti izango da gure abiapuntua. Vale. Zein da erreaktibo mugatzailea? Zein da erreakzioan lortutako karbono dioksido volumena baldintza hauetan neurtuta. Vale. Beti bezala. Zein da lortutako karbono dioksido volumena, baina lehendabizi volumena jakiteko jaki behar dugu zenbat mol karbono dioksido lortuko ditugun. Bai? Beraz, esan dugun bezala, gure mugatzailea kloridrikoarenez, kloridrikoarekin jarraituko dugu. Abiapuntua mugatzailea kloridriko. Eta zenbat daukagu? 0,3 mol kloridriko. Hemen daukagu zein den kloridriko eta karbono dioksidoaren arteko erlazioa moletan. Kloridriko moletan daukagu. Eta jakiteko ze volumena betetzen duen karbono dioksidoa moletan kalkulatu behar dugu. Beraz, erabiliko dugun proportzioa hau da. Mol kloridriko eta mol CO2. Ondorioz, 0,3 mol kloridrikotik abiatuta proportzio honetan erreakzionatzen baldin badute, lortuko ditut 0,15 mol CO2. Eta orain galdera da, eta mol kopuru honek ze volumen betetzen du esan dizkiguten baldintza hauetan? 25 gradu zentigradotan eta atmosfera bat. Vale? Horretarako aplikatu behar dugu beti bezala, daukagu presioa bider volumena berdin N mol kopurua bider R bider T, hemendik V kanporatuta, daukaguna da NRT zati P, beraz 0,15 mol, bider 0,082 atmosfera litro zati Kelvin mol, bider temperatura Kelvinetan, dela 288 Kelvin, zati presioa dela atmosfera bat, ondorioz da 3,76 litro CO2, neurtuta 25 gradu zentigradotan eta bat atmosferako presiopean. Eta hau da dana. Edozein zalantza baldin badaukazue mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizue. Hurrengora arte.